Gain guztia, LGTBIQ plus em, dela heteronormatik kanpo e, beraien seksualitatea, genero identitatea, genero adierazpena e, eta seksualentasuna bizitzen duten e, pertsonen e, babesgune bat. Bueno, babesgune bat eta identifikaziorako espazio bat ere baiez. ez. E, e daude, Ordun LGTB kolektiboa ere ezin da zerbait homogeneo bezala, e, orra errealitate eta zapalkuntza oso ez daude, baina bada, bada, bilkura bat. E, beharrezkoa eta heteronormatik kanpo geditzen geran e, pertsona guzti horientzat bai, babesgune bat. L lesbiana, ez? izango litzateke. L, lesbiana kortxe gaude, bai, bai. Eta jarri zan lehena, garaia denbora askotan, askoan zan, GLT T, edo, G, betik gehiak, ez, aurretikan. Eta, ba, horregatik elea jarri zan aurrera, aurrean, eta izango nuke, e, lesbianak nahiz asko, asko garen edo, e, jo, gero politikoki e, LGTBIQ politika hoietan, beti-beti gutxien ikusienak lesbianak e, izango direla. Beti egon gara, ez, lesbianak. Ia borroka guztietan eta e, aitortza orain dikan e, jaso gabe. Lesbiana izateko modu asko daude. Oinarrian dagoena da, e, E, erakarriak edo sentitzen direla beste emakume batzuengatik eta emakume horiek normalian ere apurtu egiten dituzte hetero etero arauaren e, rol horiek. dira gaiak e, e, gizonezkoak beste gizon batzuengatik e, erakarriak sentitzen direnak edo harreman sexoafektiboak e, dituztenak eta gauza bera gertatzen zaigu lesbianekin gertatzen zaizkigun gauza berak, hau da. E, gertatu daiteke e, mutil bat, izatea e, mutil gehiag e, zisa, jaiotzez ez duen aldaketarik egin, eta eta beste bat izan daiteke mutil transa eta mutil bezala identifikatzea. Aurkitu alditugu, e, hola, bi mutil dirudienak ejertzitutik atera dianak, oso oso maskulinoak eta batera daudenak. Aurkitezak egu, deitzen da, e, oso polita da, luma, ez? Noraino nabaritzen zaizkigun gure eta gero luma heterosexualak ikusi behar dira, jendea pentsatzen du heterosexualak ez dakatela dakate luma, niretzako heterosexualak da antzerki hegemoniko bat, osea, antzesten ari dira denako remakumearen paper hegemoniko eta gizonaren paper hegemoniko ez, baina bakarri jendea konturatzen da, bapatean mutilatek egiten du bat, egiten badu. Ai! eta hori da luma. Eh? Te trans e, definitzeko erabiltzen da, beraie gotzitako genero identidadarekin adosez eta bestelako identitate batera transintatzea erabakitzen duen pertsona. Normalian denek lotzen dute transexualitaterekin. E, pertsonak diagnostiko bat eman jaiotzerakoan eta beste generoa e, bueno, ba, hartzen dutela. Ez? Eh? Normalian, e, erabiltzen genuenean, ebakuntzak eta aldaketa fisikoak egoten zirenean, ez? E, horrekin lotzen genuen. Transgeneroa izan daiteke pertsona bat adibidez e, diagnostiko batekin ez da eroso sentitzen, baina izan daiteke. Bai, definitzen dana bani direz, emakume bezala e, esan diate jaio naizela emakume bezala eta gizona naiz. Baina ez ditut hainbeste bakuntza egiten, ez ditut titiak entzen edo oktitiak entzen ditut, baina ez ditut e, hormonak hartzen. Edo baita ere izan daiteke, e, bai transgeneroa naiz, baina ez naiz e, gizon sentitzen. Beste batzuk erabakitzen dute, e, inungo genero batera ez transitzatzeak eta jende ez bitarra izaterako transizio bat egiten dute. Eta azkenik dakagu travestiak. Travestiak dira zoragarriak. Travestiak e, oinarrian daude, hau da, ebakuntzak egon baino lehenago, genero aldaketa konartu baino lehenago eta dena ginen travestiak, hau da, e, gure roletatik, travestia jazkeratik datorrez, e, gure roletatik ateratzea eta ukatu zaigun genero bat errepresentatzea edo izatea, edo genero horren parte batzuk, ez? Be izango zen bisexuala... Bisexualak zer dira? Bisexualak dira pertsonak, emakumezkoak ala gizonak, da izan daitezke nahi dutena, eta hauek pentsa, ze suerte dakate, gustatzen zaizkielako printzipioz bai gizonezkoak, bai emakumezkoak, nahiko irekiak izaten dira. Ba, daude pertsona batzuk, egon daitezkela lasai asko pertsona batekin, bere generoa demagun, emakumezkoa dela, harreman hori bukatzen denean bukatu da, eta horrengo harremana arazorik gabe gizon batekin izan. Eta hori, jo, ba oso sasuntxoa iruditzen zait. Baina, bai konturatu naiz denborarekin, biseksualek ere diskriminazio pila bat jasotzen dutela gaixoek. Zatikan, inorrek ez ditu serio hartzen. Iruitzen zait dala hor dago sigla bat, baina ezagutzen ez dagoen realiade bat. Inundik inora, eta eskola danetan, irakasle edo ikasle odanekin dana dalako ekin dala, gehien landu beharreko zera da, ez? eta ez ezagunena, ikus ez, e, zinena da ona eta tapatzen dena gehiena. Intersexualidadia da, e, bulgarkieta eta urteetan zea, hermafroditismoa bezala daitu izan zaiona. Aparentementeki lehenengo kolpean esan dezakegu e, zure genital, genitalak, kanpo genitalak, genitalak aseko geha ez daudela definituta. Edo ambigua dirala. Demagun daukazula klitorio oso bat ezak egun bat dan edo ez, eta vagina daukazula. Edo dituzula barra eta klitori bat. Edo, bueno, hortzia zu Zer dira interseksualak? Interseksualak dira azken pinean, kategori horietan ez arra eta ez hori ezin diogunean aplikatu. Ez ez guenpentsa, da honi, bat, ez da gizema milioitik, ez ez. Eguneko altu bat da, e, portetaje bat, baina eguneko potente bat da, e, gure gizartean. Zer pasatzen honekin? Urte askotan, Einda nada intervenitu. Azkar. Pertsona intersexualek, gainera oso konfliktuatuak bizizan dira zergatik, askotan etzik, etzekitelako intersexualak zirenik, etzekiten txikitan ebakuntzak e, e egin zitzaienik, eta etzekiten hartzen zituzten vitamina horiek benetan hormonak zirenik. Er. Eh? Intersexualitatea errealitate oso ukatu bat da, gainera da errealitate bat empirikoki demostratzen duena, arra eta emea ez direla nahikoa e, gizakea klasifikatzeko. Momentu batzuetan uste bai sartzen nahi zela queer etiketa horretan ez, nire diskursoa, nire estetikak diskurso bat duelako, eta, eta mezu bat eta ematen duelako, eta ideologia bat ematen duelako ez. Hori, nortasun bat izan beharrian, posizionamentu politiko bada. Queer teoria, estatu batu dati datorren mugimendu bada, e azkenean, bueno, beti esaten da, ez, hitza bera insulto bada, esan nahi du bestea, bitxorraro, raro, eh, desbideratua, eta barrez, e, eh, marika, marikei deitzeko zea bada asko. Artzen dute inglesetikan, kuirra, kuirra da irain bat, normalian pertsona, arraroei, hey, frikiei, hey, itz polisemiko bada, esan nahi asko ditu, orantzuk kuiar, erabilia alduzu, eh, pertsona rasializatu bat iraintzeko, elbarritu bat iraintzeko, homoseksual bat iraintzeko, lesbiana bat iraintzeko, osea, irain bezala polisemia hori dauka, horren kuir konzeptuak bilatzen zuen hazan, bueno, potenzialidade politiko bezala, erabiltzea e, polisemia hori. Hau da, iraintzen gaituzte guztionengatik e, opresio guzti hauek lotuak daude, eta guazen, e, erantzutea aliantza horretatik, ez? Hor, e, plus horretan sartzen dira bestelako e, erabaki lentasun edo identitate batzuk, e, pues, adibidez jendez bitarra izan daitekena identitarioki, asexualitatea, e, jende edo, edo demisexuale definitzen dena, mm, eta bestelako lentasune batzuk ez eh, ezitzen dira hor. Maia ezberrinetako asexualitateak daude ez. Horren egon pertsona sexualak baina harreman e, romantikoak dituztenak, maite mintzen direnak baina seksuri gabe, beste batzuk harreman seksualak dituztenak, baina bera sexua seksua ez da bat ere importantea, batzuk ez dituztenak harreman romantikoak ez seksualak. Ba, dibiaz, demi den jendeak aipatzen eh, duelako berak e, edo beraiek erakarpene erakarpen e, erotiko bat e, eukitzeko beharrezkoa dutela eta behin e, binkulo afektibo bat euki pertsona horiekin zen bestela ez dago horre binkulo erotikorik. Ez dituzionak, lanean nahonean nik ere lgtb erabiltzen dut, eh? baina e, transmariboioakin adibidez askoz gehiago esatzen naiz, ez? Marika horrekin, e, trans horrekin, boiera horrekin, e, pixka bat, e, zuberzi botasun hori eukidezaketen e, espazioekin, ez? Azkenean, kontzatu espazio batzuk sortzen sortza dituzte baita ere, ez? Nei oso raro egitea zain nire lagun bat izatea gehia dala. Marika izango da, zaurazki. Nikon entxe bertan, ez eske... Boa, supera egiten zait esatea, gehi naiz, nice, ez? Horaintxe berda guztu hau de marikak bere buruari ditzen marika, ez? Horrek egiten du modu baten e, desarmatzea marika hitza bera, ez? Horren izan zitekin estrategia bat, eta gero hori gabiltzaren marika eta boiera hitza e, beste konotazio feministagoak dituelako, ezta? Zen igual lesbiana eta gay e, esateak e, boki, telebistetan eta instituzio batzuen mitartez. E, Ezakit, eman zaio pixkat e, perspektiba paternalista, mainstream bat, ez? como love, love eta lesbiana, zigeiz, como pixkat perspektiba karitatibo bat eh, manzaio, ez? Pixkat paternalista, pixkat biktima ikusik pegitik. Ja, Horretik nik nire gura boieratzat daukat eta ez lesbianatzat, ez? Lesbiana izango litzateke sozialki onartua dagoen figura hori, normalitatean sartuko litzatekeen E, sigla komodo hori, ez? eta boi eradarre apropiazio bat insulto horrena e, kontra egin nahi normaltasun horri. Ez? Heteronormak suposatzen duen violentzia guztiarekin amaitzea, hori izan daiteke aldarri super argi bat guztion ez da. Baina politena da, ja siglak etzaizkigula sartzen. Hainbeste forma daude, eta gainera hainbeste gorputz daude, ja ez dutenak nahi e, e, eteroak betzela irakurriak izan. Nahiago dute bere sigla propioa edo plus batean sartu, edo dela delakoa, ez? Jende batek esaten duenean, ba, etiketa enkontra da gola, eta ez eta etiketak erabili nahi, eta nuski ulertzen dugu etiketak direla, e, ez dakit batzutan desagertuko direla, momentu batzutan igual urte batzu edarruz beharrezkoak izango, eta direla e, momentu horretan diskurtso baten parte sentitzeko tresna, eh? baina beharrezkoa da, jende batentza sentitzeko zerbaiten parte, e, konektatu alizateko beste jende batekin horren baitan, erreferentzia batzuk eukitzeko, Ka, normalean etiketen kontra edo etiketak beharrezkoak ikusten ez dituen pertsonari, pertsona heteroseksual bat da. Garo, zure inguru guztia heteroseksuala delako, Osea, e, gizartea e, heteroseksualitate kolektiboa, ez?